Akzioa! Betiko turismo mota basatiaz nazkatuta, Prezio altua, masifikazioa, hilarak, beste zerbaiten bila, zatoz usurbila. ezagutu kulturaren usurbil, Ezagutu historiaren usurbil. ezagutu ondararen usurbil, Ezagutu zaintzaren usurbil. ezagutu gastronomiaren usurbil. Moztu! A ber, mesedez, zer da hau? Enfasi gehiago jarri, nik ez da sinisten. Ta nik ez da sinisten, beste inorrek ez du sinistuko. Berriro! Prest? Akzioa! Betiko turismo basatiaz nazkatuta, kaka, motaztu! Konzentratu! Berriro! Stanislavski metoda. Akzioa! Betiko turismo mota basatiaz nazkatuta, Prezio altuak, masifikazioa, hilarak... Zer deu oain? Sande telefonoak itzaltzeko? Netzako? Zein da? Kultura zinegotzia ez tola xosik gelditu dena. Honek debalde nahi digu jarri lanian. Akiu erdiztik, bai? Esan, zer deu? Ez da okurriture. Ez. Ez dugu jarraituko guk. Ez.